Gaur aurkezten dugu liburua Istorio bakarra da, Julian Barnesena. Segurazko izango da aurkezpen handirik behar ez duen idazle horietakoa. Ze, esango nuke, azken Inglaterrako literaturan azken hamarkadetan gehien txuen nabarmendu diren idazle horien artean dago, bai Almakiguanekin batera, Ishigurorekin, Kureishi, Amis bera, eta Julian Barnes esango nuke belaunaldi horren idazle importantenetakoa da. Ibilbidea. Maitasun harreman hori ezoikoa da, hasiera-hasieratik. Jaiotzen dalako 60-70 hamarkadako inguru horretan, eta bera protagonista oso orduan mutil gaztea da, unibertsitatean sartu berria, eta neurri handi batean amak bultzatuta joan da tenis klub batera, tenis klub esango genuke konservadore eta maila handiko batera, eta bera baino ia 20 urte zarragoa den emakume bat ezagutuko du. Emakume horrekin maiteminduko da, biak elkarrekin maiteminduko dira, eta hortik aurrera hasiko da nolabait nobelaren lehenbiziko abia puntua, ez? Dala, nola kudeatu maitasun hori, ez? Nola kudeatu, Barnesek berak protagonista horren hautik esaten duna, ez? Belaunaldi hura, bera gaztezeneko belaunaldi hartan ematen zuen maitasuna zala garrantzitsuena, maitasunak benetakotasuna ematen ziola denari, baina gero bigarren zatian ikusi gongo dugun bezala, maitasuna berez ez da gertatzen edo berez ez du irauten, ez? Eta kasu honetan, bigarren zati honetan ikusiko dugu maitasun hori pixkana nolabait krisian sartzen, ondatzen. Lehenengo atal horretan, neurri handi batean, ezinezko baten aurrean jartzen gaitu idazleak, ezinezko egoera zail baten aurrean, bikote bat, adinez, diferentzia desente dakatena beraien artean, eta gainera, garai hartako Ingalaterra, esango nuke, alde batetik, kontserbadorean eta bestetik nolabait, justu 78ko maiatza eta pixka rockaren munduan, murgiltzen ari den gazteria bat ere, bi horien arteko talka bat badago, ez? Hor Barnesek ere maitasunari eta bizitzari buruzko bere gogoetak sartzen ditu, galdera, ez? Zuzen ere liburua neurri batean laburbiltzen duen galdera batekin hasten da eleberria. Ez, eta berak dio, zer nahiago zenukete, gehiago maitatu eta gehiago sufritu, ala gutxiago maitatu eta gutxiago sufritu. Nire ustez hori da azken batean benetako galdera bakar. Horren atzean dago nolabait, zer nahiago dugu, arriskatu eta arriskoaren ondotik datorrenari aurre egin, eta sarritan arriskoaren ondotik datorrena ez da izaten behar bada behinola irudikatu genuena bezainona, eta zuzen hori da gertatzen da liburu honetan, bigarren zati horretan harreman horren deterioroa ondatzea kontatzen zaigu, eta gero hirugarren zati batean nolabait behin deteriorio gertatu dela eta bi bikotekidek, bikote hori osatzen zuten bi bikotekidek bakoitzak bere bide hartzen duela, nolabait protagonistak iraganaz egiten duen gogo eta gero badago nolabaiteko ere zalantza bat, ahots narratibo horretan, ez baititu gauzak lehundu nahi, baina era berean memoriari buruzko gogo eta desente ere badaude, ez? Alegia nola merezi duguen gogoratzea iraganekoak, ez? Batez ere gu protagonista garenean eta guk askotan kontatzen ditugun gauzak, berritzen ditugun gauza horietatik, azkenan zer da egia, ez? Gu gure buruari kontatzen diogun kontakizun hori, ez? Nolabait azkenean hainbestetan errepikatzen diogun gure buruari, hainbestetan errepikatzen diogun hori bihurtzen dugu nolabait egia, baina askotan behar bada kontatzen ari garen horretan ere bada zati garrantzitsu bat ezkutatzen ari garen, ez? Kaso honetan, bukaera ez dut aurreratuko, baina bukaerarik esango nuke nahiko demoledorea dela. Batez ere, egoera azkenean gaixotasuna, alkohola ere tartean dago, alkohola baino kaso honetan zentzu txarrenean, alkoholismoa, ondatze horretan esango nuke, bikotonen ondatze honetan ez dago bakarrik denboraren eta nolabait elkarrekiko harremanaren urratzea baizik eta beste faktore batzuk ere sartzen dira jokuan, ez? Eta
bueno, momentu batetik aurrera protagonistak erabakitzen du bere bizitza egitea, baina bere bizitza hori egiterakoan nolabait ja harreman sentimentalekiko esango nuke antzu geratzen dela edo, ez? Harreman sentimentalak baditu, baina neurri batean bere koraza moduko hori jartzen du eta ez da gehiago implikatzen harreman sentimental horietan, ez? Beretzat, benetan bere apustua, bere arriskua izan zena iraganeko emakume hori izan zelako, ez? Nabarmentzekoa esandakoa, ez? Julian Barnesen, lehen esanet euskeraz gazteleraz baino lehenago argitaratuko dela eta era berean Julian Barnesen lehenengo lana da, ez? Itzultzen den lehenengo lana. Badago, okerrez banago armiarman badago Imosara sola garai batean narrazio bat itzuli zuen, baina liburu moduan edo novelarik ez zegoen orain arte euskeraz Julian Barnesena, eta bueno, nik uste dut behar bada hori, ez? Euskeraren apustu handienetako bat hau izan daitekela, ez? Nolabait obra garaikideak edo egile, esango nuke, egile garaikide ospetsuen lan horiek nolabait euskal irakurlearen esku jartzea, ez? Alde batetik nolabait klasikoak, ez? Badago klasikoen bilduma, ez? Klasiko unibertsala. Bueno, estiloaz, nik esango nuke hori, ez? Estilo oso... Barnesen estilo ze hori da, ez? Badu ironikotik, oso zehatza da. Nik uste oso ondo uztartzen du nolabait, eta ez dire idazle asko nik uste hori hain ondo egiten dutenak, nolabait narratibidadea eta gogoeta, ez? Oso gai dela, nolabait historia bat kontatzeko eta era berean historia horretan nolabait egileari, kasu honetan egileak dituen kezka horiek oso modu narratiboan plazaratzeko, ez? Uste hori birtute badela, ez? Batzutan oso nabarmen geratzen da narrazio batean noiz ari den narratzen eta noiz nolabait idazleak gain jartzen ari den, ez? Eta bueno, nik uste kasu honetan oso ondo uztartzen ditula bi gauzaiek eta oso modu naturalean iristen zaizkio irakurleari, ez? Eta gero, bai, izango nuke ironikoa, garratza eta batzutan ere mingarria, ez? Hemen ez dago bukaera borobile edo perfektu edo zoriontsurik, ez? Nik uste bizitza bezalakoa dela, novelak nolabait harreman horretan, baina ez da masoka, ez da esan ez bakarrik ere, funtzionatzen ez duen harreman baten historia da, bere erpin guztiekin, bere zauri guztiekin, baina nik esango nuke hori, ez? Kontatuta dago protagonistak historia kontatzen duenean, edade jakin badaka eta nolabait 3 etapatan kontatzen du, ez? Bera gaztea zenean eta emakumeak ezagutu zuenean, hausturaren garaia, eta gero nolabait, esan dako, ez, adin jakin baduenean eta perspektiba horretatik, ez, bere bizitzari azken begiratu hori ematen dio, eta alde horretatik, zauri horiek ikusten dira, baina baretasun edo lasaitasun batetik begiratzen du dena, ez dago mendeku goserik edo ez dago errudunik bilatzeko grinarik, baizik eta da, nolabait, esango nuke pertsona heldu batek, ez, bere bizitzari, adin sartuxe batean egiten dion begirada, ez, begirada barea. Eta esango nuke ere, nahiz eta zauri horiek egon, badagoela narratzailean bokazio bat, nolabait ere, alde txarrena ez bilatzeko, ez da ere laguntzeko, baina, behintzat ez duela txarrenarekin geratu nahi, ez? Alde positiboak ere badaude, ez? Baina, bukaera ez da inondik ere zoriontsua, eta, puntu bat gogorra ere badana, nik uste Barnesekin gogoan dut azkeneko Nobel sari eman zutenean Xigur hori horre gontzara bako, ja ez diote emango, ez Ioan Makiwani, ez Julian Barnesi, ez dakigu ez, baina, esango nuke hori ez, Inglaterra aldetik nolabait, esango nuke idazle gaur egun klasiko eta handienetako hien zerrendan dago ez, eta, alde horretatik uste, pozgarria dela, euskeraz lehen aldiz irakurri alizatea eta batez ere, bere azkeneko novelista. Ondo esplikatzen duela berak nola inglesek nola gauzak aireratzen, nola konpotzen dituzten, ez? Eta, esan dut, gure izakeran ez dago olako zeharik itea, bezik eta, isili, komentari ironiko bat, inglesen flema hori ere badago, ez? Eta berak ere azaltzen du novelan, ez? Tratu txarren ere zea bat ere, alderdi bat ere badago, eta, nola kudeatzen den hori, protagonistak berak ere hasieran kontatzen du, ez? Ustez duela tratu txarren kontu hori, maila bajuko gizarte klasetan gertatzen zala eta gero konturatzen da ez, eta,